euskaraldia, euskara gehiagorekin eta gehiagotan erabiltzeko ariketa soziala. Aurten ere, ahobizi eta belarriprest rolak izanen ditugu. Eta dagoeneko, bai Gargarintxok eta baita nik ere izen eman dugu. Euskaraldia azaroaren 20tik abenduaren 4 izango da. Aurtengo berrikuntza entitatean parte hartzea da, bertan ariguneak sortu. Gazte asanbladak izen eman du. Barne eta kanpo ariguneak sortuko ditugu. Agotzenean ere, barne eta kanpo ariguneak osatuko ditugu. Zer da arigunea? Euskeraz lasai hitz egiteko guneak. Horregatik, gure barne arigunea osatzeko, gure barne komunikazioa eta gure bilerak euskeraz izango dira. Nik izena eman dut eta kanpo arigunea sortuko dut. Kanpo arigunea, euskara ulertzen duten bezeroekin sortuko dut, haiekin euskaraz hitz egiten. Euskaraz bizi nahi dugulako, guk izena eman dugu, eta barne eta kanpo ariguneak sortuko ditugu. gehiagorekin, gehiagotan. Nik ere kanpo arigunea sortuko dut. Bezeroekin euskaraz hitz egiten. Aupa euskaraz! Esteribarko haurreskolak ere eman du izena euskaraldian. Eta kanpo eta barne arigunea sortuko dugu. Alde batetik, barne mailan euskara erabiliko dugu. Eta bestetik, kanpora begira ere, euskara ulertzen dutenekin euskaraz egingo dugu. Gol Euskaraldia! Eskolak ere euskaraldian izena eman du. Euskararekin kultzatuta gaude. Kultzatu zaitez gurekin. Guk ezin izan dugu arigunerik sortu, baina euskara maite dugulako eta gure dendan eta tabernan euskara entzutea maite dugulako, Euskaraldian izen eman dugu. Zubilanen euskararekin bat gaudelako Euskaraldian izena eman dugu. Pixkanaka, kiroldegian, euskarak bere tokia har dezan. Gurekin euskaraz egin dezakezu. Udaletxean barne eta kanpo arigune sortuko dugu. Eta ahobizi eta belarriprest izena eman dugu. Eta zu, zer izango zara, ahobizi edo belarriprest?